Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ongietorri bigarren kafera. Albiste on bat dut musika zaleontzat. Spotify musika entzuteko plataforma euskaraz dago erabilgarri orain arte. Spotify 73 hizkuntzatan erabiltziteken, baina astelehen honetatik aurrera 11 hizkuntza eta dialekto berri onartu dituzte. Euskara eta Galiziera besteak beste. Spotifyra beren 10 hizkuntzan edo tokiko hizkuntzan sartzeko aukera izango dute erabiltzaileek eta horrek sortzaileen eta entzuleen arteko konexio gehiago sustatuko dituela jakinarazi dute ohar batean. Berrikuntza honek ez du gure hizkuntzaren egoera bapatean ere aldatuko, baina streaming plataformetan euskarazko edukiak hain murritzak diren honetan, garrantzitsua da eremu digitalean euskara edatzea. Euskara eta musika uztartzen dituen beste albiste on badut zuentzat. Gaur ospatuko dute musika bulegoa sarien aurtengo edizioa Oreretako Leku Ona fabrikan. Euskal Herriko musika bulegoak Euskal Musika Panoramako urteko proiekturik esanguratsuenak aitortzen ditu urtero. 7. edizioa da aurtengoa eta orotara 10 sari banatuko dituzte. 120 hautagairen artean erabaki beharko dituzte. Ez da lan makala. 120, gehienak pop rock estilokoak. Hizkuntzari dagokionez, aurkeztutako 10 lanetik 7 euskara dute hizkuntza nagusi, hori ere etxarotzekoa da. Genero ikuspegitik, joan den urtean sarien historian lehen aldiz emakumeak buru zituzten proiektuak nagusi izan baziren ere, aurten lanen 42% du emakumeen lidergoa. Hala ere ez dago gaizki. Pasaden urtean, Amak, Txilmafia, Eder Ensemble, Ramon Lazkano, Gaur Maite, Larburu, Olat Salvador eta Berde Prato saritu zituzten. Horrez gain, trio Zukanek eskuratu zuen Etxepare Euskal Institutuaren musika saria. Euskal musika gure mugetatik kanpo zabaltzeko egin duen lanarengatik. Ea ba aurten ze gertatzen den. Eskatu baino lehen, sarria erean galtzen den, urbuioetako bata. Eta sari banaketak aipatzeak aitzaki ematen dit gaurko lehen efemeridiaz hitz egiteko. Izan ere, gaurko egunez 1929an Oscar sariak banatzeko lehen ekitaldi egin zuten Hollywood Roosevelt hotelean Los Angelesen. 12 kategoriatako sariak banatu zituzten ekitaldian, baina etzen sorpresarik izan, irabazleak 3 hilabete lehenago iragarri zituzten eta. Eta ez zuen saririk lortu, baina handik ibiliko zen Henry Fonda, Amerikako Estatu Batuetako zinema eta antzerki aktore entzutetsua, hainbat Oscar sariren irabazlea. Fonda gaurko egunez jaio zen 1905. You got the cinema.
Zinemarekin jarraituz, gaurko egunez 2002an estrenatu zuten Star Wars bigarren atala, Klonen erasoa filma. George Lucasek zuzendu eta Ewan McGregor, Hayden Christensen, Natalie Portman, Ian McDermott, Christopher Lee eta Samuel L. Jackson aktorek antzeztu zuten. Badakizue film hoietako ezaugarri nagusietako bat laser ezpata edo argisabelak direla, ezta? Bai, eta zer esan nahi diguzu horrekin, Julen? Urrengo efemeridearekin lotuko dudala. Izan ere, 1960ko maiatzaren 16an historiako lehen laser izpia gertatu zuten Hughes ikerketa laborategian Kalifornian. Flash lanpara batez ponpatutako errubi arroxazko kristalarekin egin zuten. Let's heal it for the gangster. Back events and the watch chain. Dressed down like the spirit and his... Orduan nik egingo dut lotura. Laser argia aipatu duzuzuk, Julen, eta nik kontatuko dizuet gaur maiatzaren 16a argiaren mundu eguna dela. Wow, UNESCOk dekretatu zuen egun hau argia gure garapenean duen garrantzia aldarrikatzeko. Baliabide garrantzitsu honen bidez, izaki bizidunek hainbat funtzio bete ditzakete, hala nola ikustea, arnastea, edota ugaltzea. Argiak sekulako pixua du zientzian, baina guk gaurkoan musikan eta literaturan duen eragina aztertuko dugu. Eta Txilera joango gara bertan izandako Jone Perezekin. Fanzine bat idatzi du hango egoera politiko eta sozialari buruz. Mikel Arrizabalaga izpuru ere elkarrizketatuko dugu. Aiako Harria Parke Naturala eta Jaizkibel liburua idatzi du eta bihar aurkeztuko dute Tolosako Antxon Bandres bidaiarien txokoan. Eta pentsatu duzu noizbait zer egin daiteken kaleetako telefono kabina zarrekin? Zea, alegin, bai. Asteko argazki erakusketa bat egingo dute bertan, eta horrek hasiera emango dio K argazki jaialdiari. Aizu, musika prest balin badaukagu, ni asteko desiatzen nago. Zesango dizuet, enaiz ni atzean geratuko dena gure joskuntza laborategi honetan. Maiatzak 16 ditu gaur eta asteartea da ongitorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok, Julen Goikoetxea Orbe Gozo, arratsaldeon azte. Baita zueire. Eta zuekin Goiuri ez izarandi, arratsaldeon azte. Arratsaldeon. Txarra. Eta zuetan hiruetan gazteena Inigo Asensio Lurbide naiz, gaur bigarren kafeak 500 eta 87 du, maiatzak 16 ditu, arratsaldeak 4 eta 12 minutu, gu hemen 3, zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko prest ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Ongietorri gaurko saioa abiatzeko, aspaldi jarri ez dugun eta asko gustoko dugun edo asko gustatzen zaigun kantua.
nire kortozirkuitan oso gustoko dugula esan nahi nuen, baina asko sartu dut aurretik eta taskatuta geratu naiz. Baina ulertu dugu. Bai, ulertu bai. Hala beharko. Maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko saioa. Beti izaten dut abiatzen dugu, abiatu, lehenengo biolinotxekin abiatzen dugu, sarrerarekin, baina tira, sarreraren osteko lehen ekitaldia, antzez lan honetan maite dutak dira. Zeina zure maite dut Julen? Nik maite dut jendea aina tope ikustea, hasteko, lehenik eta behin hori, laborategian gaur egun osoan zehar ez da giro, jendea egurrean ari da hemen lanean, eta jendea egurrean lanean ari denean, batzutan norbere honena eta norbere txarrena ateratzen da. Kasu honetan, norbere honena ateratzen ari da hemen aldamenean bere burua taldeko gazteenetzat jo duen taldeko zaharrena, Inigo Asensio jauna, eta alde batetik hori maite dut. Beste aldetik zer maite dut? Maite dut baita ere, iragan ostiralean, hemen Dona Apellaniz Nietok esan zuen zerbait, eta uste dut hemendik aurrera aplikatuko dudala. Maite dutik ez izateko eskubidea aldarrikatu zuen nola baitere. Zelo txabea. Ez alda alago Juri, ez altzuen hori egin. Donak egin zuen hori ostiralean, eta zuk orduan txe? Esan nion, ideia gustatzen zitzai dela, eta egin dudana aplikatu. Orduan txe erabaki zenuen, hemendik aurrera zure maite dut guztiak aitzakipean egingo zenituela. Beraz, Julen ari da baliatzen joan den ostiraleko Dona Apellaniz Nietoren hitz batzuk, testu inguruz atera edo aldatu, eta maite duten tartean utxe egiteko. Ez, testu ingurua maite duta zen. Bai, Donak beraz egin zuen horrelakoa. Donak egin zuen, eta Julen bere atzetik. Nola izena du Petxiren azken diskoak? Inozak izpilu bila ez. Ez hori abestia da. Manipulazio estrategiak. Zoazte pikutara, bai bata eta bai bestea. Dona Apellaniz Nieto muxi bat emendik, baino, ara, sortu duzuna hemen, Let me show you, baby, what I need. I need to feel the touch of your skin. Oh, I need you to touch me right here. I need to feel you. Eta zure maite dut zein dago, Juri? Nere maite duta da, gaur, 2023ko maiatzak 16, goizeko 11 eta 17 gertatu den zerbait. Ara. Eta argazkia jarriko dut hemen gure entzulek ikus dezaten, behintzat Gure streaming entzule, bidez hori da. ikusten dutenek. Entzule soiei deskribapen egingo dizuegu, egon lasai, baina bago Jurik misterio argitzen duen. Gaur, goizeko 11 eta 17 Segundu bate, uste dut garrantzitsua dela hau bere bere protagonistak entzutea. Goiuriren maite duta da, gaur goizeko 11 eta 17. 11 eta 17an gertatu den zerbait. Bai, Entzule, hauxe gertatu da. Landergarrok txiokatu du honako esaldi hau. Hitzik gabe nago. Punto. Eta hemen asko maite dugu, saio honetan asko maite dugu Landergarro, baina Landergarrok txio asko jartzen ditu, iritzi anitzeko pertsona da, eta bueno, gai interesgarri... Iritzi anitz bezain eztabaidatu, ze gustatzen zaio lokastea eta bere iritzia defendatzea, eta bai, gustore biltzen da. Hori da, eta askotan eskertzen dugu, ze gai batzuen berri, bere Twitter kontuari esker izaten ditugu, baina asko txiokatzen du. Eta gaur ikusi dudanean, bere txioa izan dela, hitzik gabe nago, pentsatu dut ez da posible. Landergarro, hitzik gabe? Lander, hemendik bigarren kafeti dozkagu bi kontu zurekin argitzeko. Bat, ondo zauden, beharote duzun solasalditxo bat, paseo bat, edo ez dakit, kafe bat, garagardo bat, bigarren kafe bat, edota, hori da bat, eta ondo bali mazaude, bigarrena, besarkada ondioa bialtzen dizugula, baina, bueno, modu guztitara ere besarkada bialtzen dizugu. Hori da. Behar baduzu ondo, behar ez baduzu ere besarkadak beti behar dira, baina... Nabardura txiki bat egin Bai. dut. Hau txiokatu ostean,
txiokatzen jarraitu du. Lander Garro, besarka dondi bat Muxu bat. bigarren kafetik. Think I love. Bueno, besarka da bai, baina hori, bigarren kafe bat hartzeko gonbidapena ere hortxe. Gaierako edo aitzakia edozin gaietan topatuko dugu, hori ez da dila arazo izan, baina gogoratu gurekin, Lander Garro? Gogoratu gurekin. Ba, nire maite duta da, inoiz akaso antzeko zerbait kontatu dute, baina gaur gertatu zait eta berriro kontatu nahi nizuen. Goizen izan gara, Leire Olaberria txirrindulari oia elkarrezketatzen, beste kontu batzuekin bueltaka, eta, bueno, ba, arekin esparru asko jorratu ditugu, emakume izateak goi-mailako kirolean dituen trabak eta berezitasunak, aipatu dugu, nola amatasuna kudeatzea goi-mailako kirolan garai batean zen, eta gaur egun nola den, Trek taldearen inguruan aritu gara, eta bertan, Markel Irizarren presentzia ere, aipatu du, ez, nola talde hori izan den pixkate, bai, holako eredu, ez, emakumezkoen kirola eta matasunaren kudeak, eta gauza askotaz aritu gara. Baina egon da momentuan noski galdetu behar izan diogula, Beijingo Joko Olimpiko haiengatik, bertan brontzezko domina eskuratu zuen, eta haren kontakizuna egiten ari zela, pentsa, Leire entrevistatuko nuen beste 3-4 aldiz, haren inguruan kontatu dut inoiz han gertatutakoa, berak askotan kontatu dit, ezagutzen dudan historia bada, baina flipatu nau, bera oraindik ze emozioarekin ari zen kontakizun horretan, eta ni neu ere emozionatzen ari nintzela bere kontakizuna entzuten. Eta uste dut, maite dudala horixez, hainbeste urte pasa diren honetan, 5 urte pasako ziren 2008 azkeroztik, oraindik ere berak hori kontatu, eta momentuatzen nola ipatu den 150 metro faltan, bere bizitzako, bere kirol ibileko momenturik gorenean, nola sentitu zuen alako bakea eta lasaitasuna, eta jakintzuela momentua, hau da, eta orduan espeina jaurti, eta baino bazekiela dena lasai den ondo zegoela. Eta, zera, hoi pordia jarri dit, Wow. eta antxe begiakola guztita edo ezetuta, ez da posible, ez emozioarekin kontatu duen domina hori nola lortu zuen. Ia da, normalen unkintzen nautela, irizen zaizkidala olimpismoarekin lotutako kirol historia hauek, baina tira, hau, ezaguna nuen, gertatutakoa askotan, ez dakit askotan edo bai jorratuta, eta, flipatu nago, eta gustatu zait jakitea oraindik iraganak ere nola oroitzapen horiek eta kontu horiek jakinagatik ez dioten gu harritzeari uzten eta gu unkitzeari uzten. Nik uste dut inigo, Leire Olaberriaren argazki ura podiumean dominarekin eta Leireren aurpegi hori, naiz eta akaso jendeak egunerokotasunean oso presente ez badu norbait kontua itatzen dio momentuan berehala etortzen zaiola irudi hori. Nik uste dut hori denon buruetan geratu zela, dela 15 urte, goi hori artean gaztea zen, zuetan ia indioren egiten gabiltzan, eta hemen, duela 15 urte. Eta uste dut ja, ni behintzat, aipatu kontu atera duzunen, lehenengo irudi hori etorri zaitez, hurrengo gunean egunkarietan eta ikusi genuen irudi ura, argazki ura bera dominarekin, erabate unkitutako aurpegiarekin. Aldi berean oso aurpegi, ez dakit, horrelako lehiaketa bat pasa ostean ez ja tensio guztia askatzen duzunean duzun aurpegi, lertutako aurpegi hori, baina irudi benetan, ez dakit, sanguratxoa edo markatuta geratzen den irudi horietako bada. Pentsa beak dioz, ez dagoela egun hartako argazkirik, non ez dagoen negarrez. Non ez ten negarrezari, eta bere semeari gaur egun kontatu behar diola, azaldu behar diola, ez? Galdetze diola bere semeak, baina zergatik zeunden triste? Gabi, hau ez da tristura, konturatuko zara batzutan bizitzan, ez hainbestetan, baina akaso gehiagotan behar genuke, negarra pozaren erakusle da. Semea garaten zehor horrela begiratu. Bueno, horretxe. Hori da, nire gaurko maite dut. No time for you.
Gorkak ere idatzi dugut, esan digu, nire maite duta da Spotify. Euskaraz dagoela zeona, eta naiz irratiko playlista, naiz irratiko saioak, eta baita ostiraltxoko elkarrizketa guztiak ere, dena hortxe egongo da, bai, dena egongo da hortxe. Tomorrow will be another day. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Karo, Emerald 2007an egintzen ezagun Back It Up izeneko bere lehen single honekin. Eta urte batzuen ondotik 2010ko urtarrilan kantu hau barne hartzen zuen bere lehen diskoa kaleratu zuen. Argazta handia izan zuen eta berehala letu zen Herbeeretako disko salduenen zerrendetara. Hainbat lan kaleratu ditu ondotik, bino egia da, aspaldian ez dugula bere bertze albumen baten berririk izan. Ea ba, laizter sorpresa pozgarriren bat hartzen dugun. 42 urte gaur, Karo Emeraldek. Jada entzungai duzue Gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gaurko egunez hiltzen entzuten ari garen Django Reinhardt Minor Swim kantu hau bizan zen, akaso Stefan Grappellirekin eta euren boskoterekin sortu zuten kanturik ezagunenetakoa, eta aurretik entzun dugu gramofonoaren kuina hori, ez ditxu Pinatxok heltzen dio, astero efemeridek sortutako musikaren bide horri. Ez dakigu, bihar Djangoren txanda izango den, baina ziur, biharko gramofonoan ere izango duzuela, musika ibilbide ederra egiteko aukera. Eta artista askoren jaiotze eguna izateaz gain, gaur maiatzak 16 bada bizikidetzaren aldeko eguna, UNESCO ezarritako egun bada, Nazio Batuen erakundearen onespenarekin noski, baina bizikidetza aipatu dugu eta badirudi gurean ere hori ez dakit zalantzan jartzen duenik badagoela. Izan ere, asteburu honetan Bilabonako taberna baten kanpoaldean talde eraso homofoboa jasan dutela salatu du bikote homosexual batek. Ez soilik homofoboa,
arrazista ere izan ere bikote hau duela hilabete eskasi batzuk Kolonbiatik zizurkilera iritsitako bikote bat da, eta jipoitu aurretik oihu egin zieten esanez, ez dugu marikoi zikinik nahi, ez dugu atzerritar zikinik nahi. Segurtasun sailaren arabera, erasoaren motivazioa ikertzen ari dira. Nik uste dut horrelako oihuekin asko ez dagoela ikertzeko, eraso horren atzean dagoena badakigu zer den, baina momentuz ez dago atxiloturik eta guk albiste hau aipatu nahi genuen, gurean ere gertatzen direlako horrelakoak eta batzutan pentsatzen dugulako, ze gauza itxusiak gertatzen diren, ez? Han Espainialdean eta han behan eta edo herrialde ez garatuetan, eta uste dugu gu oso ez dakitez, beso zabalak garela eta denak onartzen ditugula eta hau oasi badela, eta ikusten duzu ez dela egia eta horrelakoak gertatzen direla, 2023an eta Euskal Herrian. Eta mendik mezu argi bat, guk nahi ditugu marikoiak, nahi ditugu atzerritarrak, nahi ditugu utenak, nahi ez ditugunak jipoi horren arduradunak bezalako axola gabe eta pertsonak dira. Zuek ez zaituztegu nahi, zuek joan zaitezkete pikutara. Normaltasun berri horrek guri, ez zigun eragin. Nola zeinak beti izan duen aukera, eraikitzeak aiolarik ederrena. Aldarria egin zion berdin ustezko askatasunari. Muxu trukirri barre bat orkampoan, lapurtzea bazen. Ta hemen ordea musu bakoitza berdin, zeinen garestiden. Oroitzen nola itxizituzten herriak, inondik inora ez joateko asmotan, inork ez du bizi dutena, hainbat muralari. Oro gertikin zaizkion esperoa, inoiz libratuko gituen botikari. Hemen espero azkain beste izanik, ez da sendagairi. Zazeberke izaten den, askatasun hitza, zenbaiten ahotan. Zazegan ez diren izbakoitza guren berrogei minutu hotan. Zomorro ura iritsi baina lehendik, legez urruntzeko bazuten aitzakirik. Nonbait usatu genuen baitasuna, armaren pareko. Etzen alarma goeraren beharrik, ordura arte kiditeko naiz eta larri. Kaleak gainezka jarken izan berriz, elkar maitatzeko. Zazeberke izaten den, askatasun hitza, zenbaiten ahotan. Zazegan ez diren hitz bakoitza gure berrogei minutu hotan. Jakin, gutun hau gaur idazten badu, dela ez bada biharrik ez banu, azura besoak urutzetan gaitu. Berriz, tutaukoan denbora soberan, inusteko errotikan atzoko gainera, kolpele horra nahiago dut aukera. Gorentzen nola besarkada simple bat, ez zen izan inoiz horren simple guretzat. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
yo pisaré las calles nuevamente de lo que fue Santiago ensangrentada, y en una hermosa plaza liberada me detendré a llorar por los ausentes. Yo vendré del desierto calcinante. Zaila da norberak zapaldu duen herriaren goraberak ahaztea, naiz eta urte asko pasa herri hori zapaldu denetik, zaila da deserriak sortzen dituen minak kantatzea, Milanesek kantatzen dituen bezalaxe, baina zaila da eztanda sozial eta politiko baten baitan herrialde bat bizi izan duenak, herrialde hori atzean utzi eta herri horri gertatzen zaiona ahaztea. Al que quiere la patria liberada, dispararé las primeras balas, más temprano que tarde sin reposo. Duela bi asteburu denok ginen, Txilera begira, antxe konstituzioaren idazketa prozesuan, ezkerrak eta esperantzak berriz ere hartu zuten halako kolpea eta eskuinaren gorakadarekin dantzan, ulertezinak diren trabak ere sortu dira, baina tira, oraindik urtea luzea da eta esperantzari ere bidea geratzen zaio. Un niño jugará en una alameda. Eta esan dudan bezala, behin herri bat zapalduta herri horren mugimenduan txertatuta egonda zaila da, ara begira ez izatea. 2019an gizarte laneko graduko ikasketak burutzen ari zela, Erasmusa egitera joan zen Txilera gure hurrengo gonbidatua. Antxe, harrapatu zuen, uste dut edonordentzat aski ezagunak diren Txileko protesta sozialak, eztanda sozialura, eta hortik honakoak mugimendu sozial eta politikoen ondorioz ireki zuen, esan da bezala, konstituzioa idatzi eta Txile berri bat osatzen joateko testu ingurua, eta duela bi aste testu inguru horrek ere dantzan jarri gaitu zertxo bat. Gurekin dugu aipatu dudan pertsona hori, eta gurekin dugu hain zuzen ere Txilen egindako egonaldi horren ostean idatzitako fanzine sozial eta politiko hori aurkezteko, gurean Jone Perez, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon. Ondo entzute gaituzu? Altu entzuten duzu? Oraintxe hobeto. Oida, guain hobeto. Ekoa bestela. Jone Perez bengoetxea Txilen zen 2019an esan da bezala, gizarte laneko graduko ikasketek eraman zutelako Erasmusa egitera, Valparaisora iritsi zinean, eta antzun dela eztanda egin zuen Txilek. Esango genuke, Jone, lehenengo zera hiriburuan, Santiagon gertatu zela, eta beti ez, eztanda hori sortzen duen mugimendutxo horren bila, zehaztasunaren bila, iristen gara ez, garraio publikoaren igoera batek nolabait egin zuela estandarazi, askoz gehiago gertatzen ari zen Txilen noski krisi ekonomikotik aratago, antxe piztu zen, eta Valparaisora ere nahiko azkar edatu zen, herri guztia, Txile guztia segituan kontagiatu zen mugimenduarekin, ez? Hori da, aste betera izan zen, Oiartzuna Valparaisora iritsi zela, eta egia da nire kasuan bertaratu nintzela uztailean, eta eztanda urrian gertatu zela. Orduan hilabete batzuk eduki nituen kokatzeko, eta eztanda gertatu zanen Santiagon ikaragarria izan zen, Valparaison nengoela bertako jendearekin espero zan iristea, eta hala izan zen, aste betera, eztanda egintzun Txile guztiak. Zergatik iritsi zinen Txilera argia da, ikasketetako aukeretako bat zen, pentsatzen dut interesik ere agian herrialdearengatik, baina batez ere galdetu behar nizun zergatik halako lotura, ez, mugimendu sozial eta politiko horrekin, eta esango nuke han egonda eta horrelako gertakari mundiala ematen ari den momentuan ezinbestekoa dela, ez, kontzientzia politiko minimo bat dauken edo norke ikusiko lukela bere buruan, ez, eta gizure kasuan horrela izan zen, esan duzu baina ere hilabete batzuk pasatzen itula lehenago ezagutzen zenuela pixka testu ingurua, ez? Bai, eta horretaz gain, unibertsitatean ikasketak burutu nituen eta praktikak ere egin nituen, Valparaisoko periferian, bertako jendearekin, bastante integratuan egon, ez neukan hain parrandako bizitza hoi, lanian nebilen ikasketez gain, eta horrek ere egin ninduen bertara murgiltzera. Zure fanzine honetan, Txile Despertó,
hementxe daukagu guk esku artean, eta gerora joango gara pixkenaka erakusten. Lehenengo horrian egiten duzu alako aitortza bat Joako eta Nilsoni, unibertsitatean zu hartatzeagatik goxo, Anto eta Feliperi, Txileko errealitatea euren begitatik erakusteagatik. Aipatzen duzu Andaluzia, lan komunitarioaren konpromesua erakutsi zizulako. Jordan aipatzen duzu, bestelako dirigente, zuzendari edo mugimendu politiko horietako kideekin aritu zinelako lanean. Nina eta Inoa aipatzen dituzu euren inspirazioagatik. Ximena aipatzen duzu, diktadura bizi izandako emakume horren testigantzak. Esker asko daude hemen, eta ez dakit nolabait esaten duzu, hau badela euren puxka bat, eurek erakutsitakoaren puxka bat, jende interesgarri askok eraman zintun egoera politikura ezagutzera, eta fanzinia bada nolabait, hasteko eta behin aitortza bat eta eskerrak emateko modu bat, ez? Hori da, guztiz. Alde batetik, zuk aipatu bezala, nire unibertsitateko lagunak daude, beste aldetik Felipe eta Anto nire bertako lagunak ziren, bat pixukidea zena, oso gertukoa. Gero beste laguna suhiltzailea zen, orduan bertan egon ziren suteetan ere mobilizazioa lotuta lanian ibili izan. Aipatzen dudan Jimena adiez nire bizilaguna zen, eta gizarte eztandan arira toke dekeda zeon, eta behakin harreman asko inun, orduan oso intensoa eta gertukoa izan zen, bizipen bat izan zen, bai. Valparaison zinen zu, eta guk han Valparaison haren Erasmusa egin, eta ondoren ara hainbat bidai egindako lagun bat bagenuen. Nik bidaien batetik ere Txilen manituen lagunak, sare sozialetan agertzen ari zen mugimendura, eta asko errepikatzen zen kontzeptu bat zen beldurrarena. Toke dekedarena, poliziaren pakoen errepresioarena, bortizkeria asko bizitzen ari zen herria momentu hartan, eta eta guziz ere erresistentzia asko zegoen, beldur hori bizi izan zenuen zuk, nahiko kontrolpean zegoen erresistentzia borroka hori, edo bazegoen espazio ezain seguro hori. Bai, egila da, estandabeak dakan zerbait da, esporadikoki jaio zala. Etzekala inongo antolakuntza politikoik ez zerratzian, eta hoi gaur egun islatzen aidan zerbait da. Orduan, jendiak ez dekan beldurra. Osea, jendia oso etzekan ez ergaltzeko momentu hortan, jarrera horrekin itentzun aurre egoerai, baino gobernuak beak militarrak erabiltze zitun mandako altxamendu oia plakatzeko asmoz, eta hildakok egontzian, torturak egontzian, eta oso gauza latzak egontzian gertaera horretan, bai. Por todas las compas marchando en reforma, por todas las porras peleando en Sonora, por las comandantas luchando. Amerika Latina guzitik jarraitu zen oso gertutik Txileko mugimendura, itzigin genuen, momentu batzutan azken urteetan gertatzen ari zela, Brasilen gertatu da, ezkerraren aurrera pauso garrantzitsu bat, Amerika Latinako hainbat herrialdetan, eta berriz duela astebi jakin dugu, nolabait eskuinak berriz ere indarra hartu du Txilen, erredakzio hori, konstituzioaren erredakzio hori, eta hainbestetan aipatu den, eta ingarrantzitsua den hori, eskuinaren eskutan geratu ote den, ez dakitze jaso duzun, aipatu ditugun jende hauen guztien gandik, azken egunetan, nola bizitzen ari diren, ez dakite, ez dugu porrota esango, ze oraindik ere badago esan da bezala, ez esperantzarako bide bat hor, baina kolpe bat behintzat izan da, azken bi urtetan abiatutako ezkerraren berpizkunde horri dagokionez. Bai, nahiko kolpe latza izan da, eta bertako lagunekin hitz egin dudanagatik, beraiek esaten didate, hor indala propaganda asko beldurraren bitartez. Komunikabideen bidez, gero krisi global bat eman da, eta krisi hori erabili da gobernu berriari errua botaz, bertako nola esan, gauza... Botere faktikoak eta edabideen boterea ere, uste dut izan dela garrantzitsua. Gertatzen da,
Bai. Ia toki guztietan, ezkerraren pauso bakoitzeko 17 hedabideen kritika dagoela, eta eskuinarenak berriz izkutatu egiten direla, eta hor, urtetako kontrol politiko horrek kontrol mediatiko bat ere bazekarren, ez? Oida, bai, eta fantzinean ere horren inguruan hitz egiten dut, komunikabidek ere boterea nola erabiltzen duten horretan, eta gero horretaz gain ere esan didate bertako enpresari askok erabili dutela produktuak inflatzea, gobernua ahultzeko asmotan, estrategia politiko moduan. Orduan hor faktore asko daude aztertzeko. Hemen fanzinean murgiltzen bagara, eta zuk aipatuta abiatuko dugu hori, topatuko dugu, ez? Lehenengo 11 eseri egindako referentzia bat, Pinocheten estatu kolpearen 11 ese hura oso atzean geratuta zegoena, eta protesta hauek ekarri zutenak gogora. Aipatzen duzu nola iritsi zen Txileko estanda sozial hortara. Hortik abiatzen duzu Txile desperto, ezta? Iragan genozida hartatik eta estanda sozial horretatik, ez? Hori da, nondik datorren konstituzioa, azken finen ze faktorek eman dute gaur egun Pinocheten konstituzioa erabiltzeak, ez? Eta zergatik nahi den aldatu. Orduan horretaz gain, naiz eta esporadikoki eman den borroka bat Aipatu dugu fanzinea, hor gabiltza, ez, errealitatea eta lan honen artean saltoka. Dagoeneko etxera bueltan zinela osatu zenuen, ideia jaan sortuta zenuen, ze momentutan esan zenuen, aitortza, omenaldi eta bide batez jendeak Txileko mugimendu uler dezan lan hau osatuko dut. Nik hasteko erabaki nun lehenengo nire gradu amaierako lana mugimendu sozialaren inguruan itea. Eta behin hoi burutu nula, aparten argazkigintza asko gustatzen zait. Orduan ikusten nuen edo zerri argazkiak ateratzen dizkion, bisitatzen ditun museoak edo tokiak ere bai, eta behin esperientzia guzti hau asumitu nula, orduan hartu nun erabakia argazkien bitartez eta egindako lanaren bidez fanzine hau ateatzea. Fanzinearen ale asko dagoeneko saldu dituzu, gutxi batzuk geratzen dira oraindik, batzuk reserbatuta, ze nahi dituzu Txilera eraman. Fanzinearen jaioterrira eraman. Bai. Baina oraindik entzulen artean norbaitek interesa balu, fanzinea lortzeko aukerak ere badaude. Hori da, bai. Instagram bidez, litzateke, @txilefanzine, CH-rekin, eta bertan, nahi izan ez gero, kontaktatu, eta gero ere fanzineaz gain materiala igo dut, adibidez Txileko jendearen reseinak daude, argazkez berdinak, orduan, hoixe. Txikeik alkohologel retinamit, kikemaki, baruatxolef. Fuego, fuego, vienen sembrando los pueblos con la esperanza en el aliento.
Gerora agertzen dira, ez dakit, mugimendu oso gertutik bizi duen norbaitek eta mugimenduan txertatuta dagoen jendearekin oso lotura estu duen norbaitek soilik konta ditzaken gauzatxoak, ez? Hemen aipatzen duzu negro matapakos adibidez. Konta iguzu, nor zen negro matapakos? Negro matapakos izan zen, ontzian gizarte estandauretik 2012 urtean ontzian revueltak, baino ikasleenak bakarrik zian. Ta negro matapakos zen kaleko txakur bat azaltzezala manifestaziotan, eta beti poliziai atakatzen ziola, manifestanteek defendatzen zituen, eta simbolikoki esanai handia eukizun, eta 2017 hile egintzan. Eta gizarte estandan, bertan kaleko txakur asko daude. Eta zapigorria jartzen ziren, bere omenez. Beste simbolismo aipatu duzu, badago oso irudi simboliko hemen, pentsatzen dut zure kameratik ateratako argazki bat dela, badagoela ez dakit, Gernikaren irudikatze bat Antxe Valparaisoko kaleetan, testu batekin eta testu horretan euskeraren presentziare badago, beraz, ez dakit, badakizun gehiago argazki honen inguruan, edo ze suposatuzun nola topatu zenuen? Valparaison ikusi nun kalian, eta argazki bat atean nion, eta bertan itxastea erabaki nun, baino egia da Euskal Herriak eta Txileek harreman oso handi eduki dutela historikoki, eta gaur egun nabaritzen dela. Kale askok badukate izen euskalduna, abizenak ere badaude, euskal etxeak daude, orduan, bai. Irakurriko du zatitxo bat dio, mordeduras peste, tiranikoko metraia, llubiaren azpian baraua, nire paisa Gernika deitzen da. Oso akzio poetiko ederra da, eta hori eraman duzu, badagolako ez, aipatu duzu simbolismoa, nik aipatut poetika, pixkaten hasten da fanzinean, baita oso espontaneoak diren argazkiak, topatu dituzun irudiak, ez dakit oso lan multidisciplinarra esan daiteken, baina alorra ezberdinetatik osatutako fanzinea dela bai esan dezakegu, ez? Bai, nahiko polifazetikoa gauza, zerbait hain komplexua nola azaldu hain modu simplean, eta nik referentzi bezala nekan hemengo jendeak nola uler dezaken horrelako zerbait. Orduan, saiatu nahi zalik eta gainetik edo transparenten azaltzen hau, baino gero bakoitzak zerbait konkretua interesatzen bazaio bere kabuz bilatu dezan, bai. Badago hemen, orain txerakusten nintzen, bi orrialde, justu fanzinearen toles duran gurutzearen lerro vertikala kokatzen da, beste lerro horizontal txuri bat, eta tartean norberaren interpretaziorako oso zabala den irudi, oso ederra, baina oso abstraktoa eta jartzen du. Aún así, Chile todavía es una incertidumbre. Bai. Nola iritsi zara horrelako orrialdeetara? Badirudi hemen lan gutxi dagoela eta ikaragarrizko mezua eta lana dago bi horri minimalista hoena aurrean. Bai, azken finen kolaxak dira eta ibiltzen zea saltxeatzen, ikusten nola gatuko litzateken estetikoki hoberena eta modu horretara burutuet. Guari garamen kontatzen zein den fanzine honen, ardatza ez dugu esango. Adaxka batzuk kontatu ditugu, ze fanzinea hartu eta eskutan dasatu beharreko zerbait da, paperean ikutzeko, norberak ez dakit, nahi bezala konsumitzeko, fanzinea konsumitu daitezke hasiratik bukaerara, baino saltoka ere bai, kolpeka, osorik, berrirakurri, norberarenak dira, eta hau zurea izatea nahi baduzu, eta Txileko 2019ko estanda sozial hori, eta, jonek esan duen bezala ez, lehenagotik ere bazetorren mugimendu soziopolitiko hori ulertzeko erraminta oso ona izan daiteke ez, Jone? Bai, guztiz. Eta leheno aipatu ez dela gaur egun gertatzen dena ere ulertzeko, duela 2 aste gertatu diren hauteskunden harira. Hor ere konstituzio berria sortzeko talde bat bozkatu behartzan, eta tamalez hauteskunde horretan bozkatu diran politikariak ultraeskuindarrak dira. Orain beraiek konstituzioa osatuko dute, eta proposamen honen aurrean urte bukaeran bozkatuko da nahi den proposamen hau edo ez. Horregatik nion lehen, oraindik esperantza badagoela. Ez dugu esperantza hondirik konstituzio
gustoko bat izateko, ez dugu uste mugimendu sozial horre guztiak ontzat emango duenik, baina konstituzio hori bertan bera botatzeko aukera ere badago eta hor borroka jarraitu beharko luke. Aipatu duzu hemen azaltzen dela, zer gertatu den duela bi aste, Jose Antonio Caste izan zen, hauteskunde horietan garaietako bat, eta berak izan zuen, ez ezala berriro sektarismoak Txilen irabazi. Eta hori izan da pixka bat, edabideen, lehen aipatu dugun kontrol horren diskursoa, beldurraren tesia, sektarismoa, herri hau nora ezean jarriko duen ezker horren aurrean bozkatugu, eta hor badago erronka bat, Jone, pentsatzen dute zuk han eta zuri inguruko ondo ezagutzen dutena, eta da, pedagogia hori egitea gizartean, mugimenduak astindu du guztia, baina orain beste pauso horiek eman behar dira, ez? Hori da, guztiz. Eta nik bertako lagunekin hitz egin da, esan didate, beraien hipotesia da, seguraski ezetzaterako dela, baina orduan hasierara bueltatuko gara, ez? Pinocheten konstituzioa mantenduko da, eta orain arte borrokatu dan guzti hau, ez da ezertarako egin, ez? Osea, frustrazio horrekin daude beraiek ere. Orduan, aber ze gertatzean. Las verdades verdaderas. Jone Perez Bengoetxeak idazitako fanzine hau lortzeko, biderik errexena Instagramen abildua Txile fanzine profilean sartzea da, eta bertan berarekin harremanetan jartzea, bestela idatzi guri bigarren kafera, esan nahi zuen, nola zan Txileko fanzine hau nik bat nahi nuke, eta guk jarriko zaituztegu Jonekin harremanetan, eta berak posta arrunt bidez helaraziko lizueke fanzinea. Bai. Ez daba erresa askatasunerako bidea eta naiz eta frustrazio oraintxe Txileko mugimendu sozial eta politiko horren baitan nahi baino txertatuago egon, etorkizunak eman barko ditu bestelako aukerak eta izango dugu Txileren egoera hau jarraitzeko aukera gehiago. Viktor Jararen manifiestoari gara entzuten, baina Jone Agurtu aurretik aipaturiko erreferenten artean antxezuek bizi izan zenuten beste kantu batekin agurtuko dugu elkarrizketa hau, eta dain zuzen el derecho de vivir en paz, hau izan zen, aipatu dugun, kontestu edo testu inguru kultural horretan iraganera begira hautatu zen uten edo Txilek hautatu zen kantu horietako bat, ez Jone? Barkatu mikro itxi dizu dala. Hori da, hau da bestia. Que golpea de Vietnam a toda la humanidad, ningún cañón borrará el surco de... Jone Perez Bengoetxea, eskerrik asko gaur gurera hurbiltzeagatik, Txileren mugimendua nolabaite gurean azaltzeagatik, baina batez ere eskerrik asko fanzinea osatu, Txile desperto osatu, eta gertatu zena ulertzeko bide artistiko, literario, fotografiko eta bestelako hau gurera ekartzeatik. Entzule badakizu, Txile fanzinen, jarri harremanetan berarekin eta nahi izan ezkero, zure alea postaz jasoko duzu. Sandakoa, eskerrik asko Jone eta nahi duzun arte. Zuei, placer bat. Es una explosión que funde todo el clamor, el derecho de vivir en paz.
Arratsaldeko 5 dira eta bagoaz Naiz Irratiko estudio zentraletara azken ordua ezagutzera. Arratsaldeon Egoi Belategi. Arratsaldeon zuei ere, arratsaldeko 5 zuek esan bezala, eta eguneko albiste nagusiren bueltan jarraitzen dugu, lehenik eta behin oinarria gogoraraziko dugu, bere garaian Espainiako Entzutegi Nazionalak motibo politiko ezberdinengatik kondenatu eta zigorra betetako 54 lagun doazela EH Bilduren zerrendetan. Zijoazela esan behar, haietako 7 erabaki dutelako aukeratuak badira, ez dutela kargurik hartuko elkarbizitzaren eta bakearen mesedetan. Bada erreakzio bila, barne erreakzio bila, EH Bilduko mahai politikoak adierazpena kaleratu du gaia. Arnaldo Otegik txalotu egin du hautagaiek hartutako erabakia, keinu bat delakoan koalizioak hartutako konpromisuen norabidean. Nabarmendu du EH Bilduren hautagaiek bat egiten dutela soilik bide baketsu eta demokratikoak erabiltzeko konpromisoarekin eta denek izenpetzen dutela urriaren 18ko aieteko adierazpena. Horregatik zalantzari gera ez dadin, honako hau baieztatzen dugu. Gure ia 4.500 hautagaiek, eskubide zibil eta politiko osoak dituztenek, bat egiten dute eta izenpetu egiten dute soilik bide baketsu eta demokratikoarekin aldeko EH Bilduren apostua. Noski EH Bilduren udaletako zerrenda ezberdinetan dauden 7 lagun hauek karguak ez dituztela hartuko iragarri ostean, erreakzioak erreskadan heldu dira. Lehenetakoa eta Hildako Juan Mari Jauregiren alaba Maria Jauregirena izan da. Elkarbizitzaren alde beste pausu bat eman dela adierazi du sare sozialen bidez. Txamponaren beste aldean Consuelo Ordóñez Coviteko presidente alegia EH Bilduk osatutako zerrenden inguruko salaketa publiko egin zuen biktimen elkarteko presidenteak sinesgarritasuna kendu dio koalizio abertzaleak hartutako erabakiari eta hauteskunden testuinguruan kokatu du Europa presi eskainitako adierazpenetan. Ética, de que es que les parece que sí, que está mal y que ha sido una dura pata y que nos ha causado dolor. No es por eso, es puro tacticismo electoral. Eta jaso dugun azken erreakzioa, Roberto Uriarte Podemoseko diputatu Bizkaitarrerena berretsi du honek lehen unetik desegokia izan zela 7 pertson horiek zerrendetan aurkeztea, baina espero du hemendik aurrera herritarren egunerokotasunari eragiten dieten aferez soilik hitz egin ahal izatea. Esan genduen joan den astean odolezko delituak dituzten pertsonak zerrendetan sartzea erabaki okerra desegokia zela Euskal Herria Bilduren aldetik, eta okerra zen zeren alde batetik ez zuen esertan laguntzen normalizazio prozesuan, Euskal Gizarteak behar duen normalizazio prozesuan, eta gainera sakondu areagotu egiten du barruko mina, sufrimendua, biktimek eta euren familiek dutena. Orduan, espero dugu hemendik aurrera kapitulo ilun, kapitulo triste hau itxi ahal izatea eta zentratu ahal izatea kanpaina gauza baikorretan, gauza propositiboetan eta herritarrek herri bakoitzean dituzten problemak saiatu konpontzen. Ikusteke, gaia isteko moduan garen edo soka are eta luzeagoa den horren berri emango dizugu arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan eta baita noski ere, hauteskunde kanpaina egunak eman duenaren berri. Amaitu baino lehen besterik gabe azaltzea ez dugula aparteko goraberarik Euskal Errepide sare nagusian trafiko zuzendaritzaren arabera, beraz konexioa bueltan bigarren kafeari eta esan bezala arratsaldeko 6etan bueltan izango gara informazioaren ariaren 3. edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi, guk jarraitu egin behar dugu eta mendi aldera joaten bagara zer iruditzen zaizu, Bilintz, zineaz nahi ez duzun guzia. Attention please, Beñat Iturrioz hasi delako ja gauza radiofonikoak egiten. Ordu momentu honetan oinetakoak ondu ditu, galtzerdiak ere bai, hankautsi dago eta komuneko... Egia da, nik gomendatzen zaituzte eta jartzea hankutsi, programa hankutxik imar da. Areto honetan moketa egon dezakitzetik ekarri zuen izti moketa, doble moketaren gainean jartzeko. Ez nekilako, baina orain da, doble moketa. Hankautsi jarriko gara. Moketa batek beste moketa anulatzen du, ez? Bueno, garbi geratu da ze pelikula zari garen? Gaur, Bilintzen, Die Hard. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan.
Lekoa mina ere aldatzen da pentsaera munduan den aldatzen da. Sua edizioaken Euskal Herria liburuak bildumaren barruan, Aiako Harria Ijaizkibel liburu argitaratu zen 2018an. 5 urte beranduago, lan hartako edukiak eguneratu eta osatu ditu Mikel Arrizabalaga Aizpuruak Aiako Harria Parke Naturala eta Jaizkibel liburuan. Bilduma horretan euskaraz argitaratu den ale bakarrenetakoa da eta 26 ibilbide jaso ditu Arrizabalagak. Batzuk edonork egiteko modukoak, besteak berriz teknikoki zailtasunen bat dutenak. Guztiek dute dena den zerbait amankomunean. Aiako Harria Parke Naturaleko eta Jaizkibelko altxorrak deskubritzeko modu emango diote liburua irakurri eta paraje hoietara joaten den edonori. Ez horritu aldatzen banaiz, dena aldatzen da. Bihar, asteazkena, Tolosako Antxon Bandres bidaiarien txokoan egingo da liburuaren aurkezpena arratsaldeko 7:00 aurrera eta hori aitzakia modura hartuta Mikel Arrizabalaga Aizpurua bigarren kafera gonbidatu dugu. Arratsaldeon eta ongi etorri, Mikel. Arratsaldeon. Bueno, Mikel, Aiako Harriak eta Jaizkibelek itsasorako ikuspegi aparta eskaintzen digute, hori da kaso bi eremu hauen edo bi gune natural hauen aurpegirik ezagunena, baina itsasoari bizkarra emanda jarrita ere asko dute erakusteko. Bai, alaxe da. Bai. Bietatik itsasoaren, gure kantor itsasoaren ikuspegi zoragarria dago. Bata talaiatik da beste gertutik bere labarretatik oso gertu. Baina egia da baita ere, itsasotik bestaldera ere, da beste paraje batzuk, batez ere Aiako Harria Parke Naturalaren barruan, itsasoa ikusten ez dena, baina itsaso berde esango dukena dutenak ez. Elkarrengandik gertu dauden bi gune dira, bi eremu dira, Mikel, baina elkarrenkin antza handirik ez dutenak dira, ezta? Ez, oso orografia desberdina dute. Kasik esango duke antagonikoak ere badirela, ez? Azkenean Aiako Harriaren granito batolitikoa da nagusi, mazizoan, eta berriz Jaizkibelen are harria, ez? Edo ondarra bitarrak esaten duten bezala mimarria, ez? Mimatzeko eta lantzeko erresa den harria. Oso diferentea dira, oso. Lehenengoak Euskal Herriko lehenengo mendiak itsasotikan gaindi edo agertu zirenak izan ziren, Aiako Harrikoak, berriz Jaizkibel beranduagokoa. Baina oso desberdina dira, baina bata bestea elkarren ondo daude, horre Oarso, Bidasoa, korridor horrek banatzen ditu biak, baina egia da oso diferentea dira. Jende asko ibiltzen da, bai Aiako Harrietako Parke Naturalan, Jaizkibel aldean ere bai, zuglen aipatu duzu ez, Jaizkibelen itxasalde, itxaslabarroiek benetan dira ikusgarriak, jende askoren arreta pizten dutenak dira, baina ez dakit, esan dugu, biak elkarrengandik gain gertu, eta hain ezberdinak izatea hori hutsa bera ere, izango da kaso jendea erakartzeko arrazoietako bat? Bueno, egia esan behar da, Jaizkibel niretzako ere bai, beroandugoko deskubrimendu bat izan dela. Aiako Harria, bere itxura nabarmenaren gatikan, bere silueta nabarmenaren gatikan, toki askotatik ikusten da, eta berez Jaizkibel mendietzana, txontxor baduena, eta ez ginen horrelako, mendizareok ez ginen horrelako garrantzirik ematen. Baina, bueno, orain da urtea bastante, batzuk, deskubritu benen, klubazkoa kampin eta lauko jendari esker, erakutsi zizkiguten, zeudela hor atxor batzuk iskutuen. Batzuk konparatu egiten dute, Jaizkibeleko itxaslabarrak gure Zumaiako flitxarekin, ez? Ederra dira, Zumaiako flitxak. Baina Jaizkibelek iskutatzen dituen altxorrak bestelakoak dira. Flitxa baino gehiago dira kolorea eta forman edo geoformen sinfonian moduko bat, ez? Eta egia da, hori deskubritzeko itxaslabarretaraino jetxi behar dela. Eta guk askotan, mendia ulertu izan dugu txontxorra egitea. Txontxorra edo gailurre egitea eta gero geistea, ez? Mila aspalditxo horria bueltan maniola eta mendia, tontorra baldin badago bidean, tontorra egingo dugu. Baina tontorrerako bidean makina bat
pagina bat gauza daude, edo elementu daude, osatzen dutenak inguru hori, tontor hori. Eta besteak beste, gaizkileek baditu olakoak. Eta baditu tontorik egin gabeko 11 ibilbide, baina kolorekin eta geoformakin ere jolasteko moduan, ez? Egia da oso deskubrimendu beranduagokoa, baina oso edarra dela jaizkibelekoa. Bere apalean, bere itxura apalean, sekulakoa da. Mikel, 26 ibilbide jaso dituzu zure liburuan, 15 Aiako Harrian eta 11 Jaizkibelen okerrez pagaude, egia esaiguzu, 26 hoietara mugatzea asko kosta zaizu, altxor asko geratu behar izan dira kanpoan? Bueno, Aiako Harriaren kasuan mugatu naiz parke naturalaren mugetara, kenduta Nafarroko parte bat, eta Nafarroko ere parke naturala da. Baina oroar badaude beste ibilbide batzuk mugoitatik kanpo, baina edo oso gertu. Eta ez ditu jaso hemen, beste dozenarri bat errexatako nuke, idatzita dauzkenak edo idazteko moduak, ez. Eta Jaizkibelen kasuan berriz, adibidez, aurten bertan deskubritu, nik ez du deskubritu, beste batzuk deskubritu duten, edo erakutsi diguten atxor bada, ez. Mendian bertan, Manzalean edo Magalean dauden errotarrien ibilbidea. Hemen Arantzai Zientzia Elkarteak egindako lan bati esker, kokatu izan dira, Jaizkibelen 25 arrobi. Arlanduzko arrobiak. Eta arlanduzko arrobi bitatikan, besteak beste, errotarriak ateratzen ziren. Dokumentu konkretu batetan oinarritu ziren, eta dokumentu horren ondorioz estatu zuten, arearria edo ondarritar ez dut bezala mimarria asko erabili izan dela, errotarriak eta bestelako elementu batzuk egiteko. Baina hori geroko izan da, liburu idatzi eta ondorengoa, ez? Baina, horiek gerorako geratzen dira, beste baterako ebintzat, edo beste modu batez kontatzen. Duen ere aurrera doa, laguntzarekin elkartzen naiz berda. Mikel, jaso dituzun 26 ibilbide hoiek azaltzeko moduak ere, azaltzeko modu hori ere bada berezia, ez da soilik ibilbidea hemendik horra da, eta hainbesteko iraupena du, xetasunak, berezitasunak ere biltzen alegin duzara. Bai, egia esan badugu, lehen esan duen bezala joera tontorra zapaltzeko eta atxetarreko. Osea, hilo eta jetxi, ez? Baina igotzen gandegun hemendik bat igotzen duen bitartean, eta gizten duen bitartean, edo ikuratzen duen bitartean, edo tontorra igoa bere, beti daude, hor zer ikusi eta zer ikasi. Eta egia esan, mendi hauetan, edingure hauetan, badago ondare historiko eta natura izugarria. Balio ekologiko eta kultural izugarria duena, ez? Kontrastez betetako paraji izugarria dira, eta baten zein bestean aurkitu ditzazkegu, adibidez, mugarekin zerikusi duten elementua, kontrabandisten historiak, edo komet sarea ezaguna, edo pertsoniekin lotutakoak, esate baterako atxirritarekin, Gaita Donostiarekin, edo mehatzarekin, mehatzagintzarekin, arriturrikoak, irudtzetakoak, historiarekin zer esanik ez, erromatarrak, edo gandorgo tortuak karlistadak, edo represioarekin, gerra zibileko represioarekin, edo ekologiarekin, Jaizkibel bizirik, zeinik ez dugu goratzen ez, hor superportu bat edo erekin izan zanean zenolako mugimendu gontzan hemen ingur honetan eta lortu zan portu hori, kanpoko portu hori ez eraikitzea eta gaur egun gozatzen dugun ingurune hori bizirik mantentzea. Eta horrela, daude 11 kontu erakusten digutenak badela tontorra baina askozaz garrantzitsuagoa diren beste elementu batzuk osatzen dutenak mendialde hau. Eta horiek, azkenean gure historiaren parte dira, historia lokala eta gure herriaren historiako parte dira, ez? Eta horiek ezagutu behar ditu, beraz, mendia joaten garenean, horien ondotikan pasatzen garenean, ondo datorgo gara. Ekin detena da, referentzi batzuk jarri artikulu bakoitzean, ibilbide bakoitzean, jendea jakin bezan, ibilbide hori egiten duenean, zer aurkituko duen, zer aurkitu dezaken. Ez dira luzeak, baina gutxienez pista batzuk ematen dituzte, informazio minimo bat ematen du, eta informazio hori osatu nahi balin bada, badakigu, beste lekutu batzuetara jo, eta jakin dute. Jakin mina balin bakate behintzat, jakin dezatela, badaudela elementu oso interesgarriak menditxo entxorra guen inguruan. Eta jakin mina ez duenak akaso, Mikel, baina liburua irakurtzerakoan,
horrelako gauzen berri izan duenarentzat ere, bada balio erantsi bat, ezta? Ibilbide soil bat ezagutzeaz gain, ibilbide horrek biltzen duen guztia ezagutzeak ere aberasten duelako bat. Bai, noski. Askotan, beti izaten dut, goera dugula urrutiko mendi eta urrutiko herrietara joatea, beste kulturak ezagutzera, besten ohiturak ezagutzera, eta liguratu eta etortzen gara. Gure Euskal Herrira, esanez, ze kultura ederra, ze mendi ederrak, ze ohitura ederrak, eta horietako askok, behintzat, ez dute geure ezagutzen. Geure, alegia, urrutiko eta joatzen dugu, horrek liguratzen gaitu ikaragarri, urrutira joatea, gertuko alegia gure txekoa, oendikan ezagutu gabe daukagunean. Ni neuk ere bai, nik urtia dara matzat Euskal Herria ditzen, eta asteguro hori, joaten ezin bakoitzen beti deskubritzen da zerbait berria. Eta egia esan, aldorretatik gan, olako pena pixete bat eitez, zer olako ligura sortzen duen kanpoko guztiak, eta gero geurea ezagutzen ez degutian, ze gutxi saiatzen garan geurea ezaguten. Esan dugu, Mikel, bihar arratsaldeko 7:00 Antxon Bandres bidaiarien txokoan, Tolosan izango dela aurkezpena. Elkarrezketan zehar, hainbatetan aipatu duzu, altxor ugari badirela, liburuan idatzi dituzun batzu badirela, hortik kanpo geratu direnak ere bai. Mikel Arrizabalagak badu, eskuartean honi segida emateko ideiaren bat edo, egitasmoren bat? Honi segida emateko ez, zegoneia itxitzat ematen dut, naiz eta hor kanpoan geratu. Badaukat beste bat zuak eskatuta Euskal Herrian zehar ibilbide kopuru handi bat. Euskal Herria lau aizetara ezagutarazteko beste proiektu bat. Iaia bukatuta daukat, eta baina uste eta urren urterako proiektu bat dela, nahizetan iaia bukatutzat eman. Baina, argitaletxe berain errimak hartzen dituzte, eta, nik ez dakar presarik, baina, etorri barrena. Ni bai, egingo nuke hor bat, uste mani behazu. Eta da, nik oso eskertuten hau osuari, besteak beste, Euskal Herria bildumaren barruan, lehenengo liburua delako euskaraz argitaratzen. Euskaraz da gaztelerazko liburua ez da nerea. Gaztelerazko liburua da nerearen itzulpen bat. Itzulpen ez du nik egin. Nik ez dut inoiz euskaraz. Ni mendia euskaraz gozatu izan dut gati, edo bizi izan dut, eta mendiaz idatzi izan detenean ere bai euskaraz izan dut. Ez dakit bestela mendiaz idazten. Horaitik izan zideten, saio bat egingo zutela, eta saio hau ondo ateratzen bani mazan, edo jendeak guztu hartzen bani mazuen, jarraipen bat emango ziot. Eta egia dasuak beste liburu mota batzuekin konbikik eta gari dela horlako urratxo batzuten bane. Eta eskertzekoa da, enpresa pribatu batek, aixiariarekin lotutako hainbat produktu, badakigu askotan ez diela rentagarriak, gu geu euskaldunok ez dituelako euskarazko produktuak konsumitzen, erderazko eta jotzen dugu, ez? Baina, ni pozik nago ikusi etenean liburua euskaraz dauela, eta, erderaz bado nahi duena entzat, baina nik euskaldunei noski esango nieke, ere interesa baldin badute euskarazko erosi ezatela, euskara baldin badakitu dut. Esan da geratzen da, eta aitortza ere eginda geratzen da. Mikel Arrizabalaga, ondo joan dadila, bihar arratsaldeko liburu aurkezpen hori, eta esan dugu, datozen beste libururen materia kaso etorriko dela aurrerantzean, eta bigarren kafean, izango du, horri buruz ere hitz egiteko tartea. Eskerrik asko eta ondo segi, Mikel. Bailiz hori, agur. Emozionalak gara. Eta guk aurrera egin behar dugu telefonorik ez duen telefono kabina batera. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8.
Goierri 102.2. Legazpi 84.6. Naiz irratia. Begiratzen guziok gaude denok kaste jadastu dugun zerbait orari gara ospatzen. Argazki batek momentu jakin bat betiko gordetzeko balio duela esaten da. Edo urteek aurrera eginala, memoriatik ezabatuta genituen une, pasarte edo egoerak gogora ekartzeko ere bai. Baina askoz mundu zabalago eta sakonago bat bada argazkiarena. Lortu nahi den azken emaitza horretara iritsi ahal izateko, bide ezberdinetatik joan gaitezkeela erakusten digu, eta aukeratzen dugun bidearen arabera, emaitza batera edo bestera heldu gaitezkeela ere bai. Aldagai ugarirekin egingo du topo argazkiaren mundu horretan sakondu nahi duenak. Batzuk naturalak eta norberaren esku ez daudenak. Beste batzuk ordea norberaren autu bidez aukeratua. Ze kamera mota erabili, zein teknika aukeratu, mundu horren sakoneko geruzetara sartzen denari kosta egiten zaio azalekoetara itzultzea. Aipatu dugun mundu horretan sakontzen, urte asko daramatza Ibon Azpilikuetak. Urteetan pilatutako esperientziaren motxila darama bizkarrean, eta bidean ikusi eta ikasitako hori besten eskura jartzea ere gustuko du. Hainbat tailer eskaintzen ditu, eta horrez gain, alegiako argazkizaleen taldeko kide ere bada. Hain justu, elkarte horrek antolatuta, ostiralean hasiko da Gipuzkoako herri horretan K argazki jaialdia. Ekainaren 4 bitartean, argazkiaren munduarekin lotutako jarduera ezberdin ugari izango dira bertan. Jaialdiari hasiera emango dion ekitaldian, Kabia kultur kabina inauguratuko dute. Herritar talde batek bertan geratzen zen azken telefono kabina alegian bertan geratzea lortu du, eta orain erakusketa ezberdinak jartzeko baliatu nahi dute. Argazki jaialdiaren eta kabinaren egitasmoen atzean dago Ibon Azpiliko eta bera, eta bigarren kafera gonbidatu dugu. Arratsaldeon eta ongi etorri, Ibon. Bai, arratsaldeon. Bueno, ostiralean esan dugu, Ibon, hasiko dela argazki jaialdia, argazki jaialdia, pentsatzen dut prestaketetan buru belarri murgilduta, ezta? Bai, hoxe, azkenengo enkargo egiten, erosketak, deiak, kanpotikan etorrikoan jendei, haber zer gehiago behar du, bat beste, eta bai, guztua. Joango gara Ibon pixkanaka, garrazki jaialdi honek biltzen dituen ekintza ezberdinak kontatzen, baina hasierakoa, ostiralekoa bertakoa aipatu dugun Kabia kultur kabina horren inaugurazioa izango da. Lehenik eta behin, inaugurazio horretara iristeko, nondik sortu zen? Kabina bat horrelako zerbaitetan erabiltzeko ideia? Bai, hoi aspalditik datorren idea bat, oain dela 18 urte inguru, Extremaduran, Erbas herrian ikusi nuen olako kabina bat, egurrezko kabina, zarzarra, eta bertan, barrun, erakusketa bat zegoen da zen, ostras, gu herrin baukego kabina, eta ez da erabiltzen. Eta ja horrekin ja jarri nintzen, ordun herrin 2 kabina ziran, bat galdu zan obra batzuk, barrioko obraekin galdu zan, desagertu zan, ez dakit noa juntzan, eta bestea pentsatu nuen, zintzala galdu. Bere funtzioa bukatutatzeon, mobilekin da jatzen erabiltzen, eta udaleai, alkatei, eskatu genien, telefonika tortzen bada, ez emateko, hoi gu nahi dugu. Eta, azken lortu genuen, gu
gorde, berritu, txukundu, kristalak, aluminiozko struktura pixkat txukundu genuen, herriko enpresa txiki batekin, eta, bueno, baimena bernun jarri, pentsatu, eta, ja jarrita dago, ia prest estrenatzeko. Ibon, zenbat jendek esan dizue, kabina batean zertarako lekua dago ba? Bueno, netzako leku asko dago, kanpotik sartu gabe, azkenen erakusketak barrun egongo dira, jendeak kanpotikan ikusiko du, tokia dago, aurreneko erakusketak jongo 40 bat argazki, eta asteza pentsatzen da ez da inbestekoa, azkenen 2 metro altueran, metro zabaleran, bueno, badago espazioa, bai argazkik, bai ozein sartzen dan edozen erakusteko, ez dakit. Aipatu zu, barrutik, kanpotik, azteko nolako kabina da, telefono kabinak ere izan dira urtetan, erabat itxitako horietakoak ez, nolabait ate txobat bazutenak, hori ez da? Gerora modernoagoak erdi irekiak eta 3 alde zeuzkatenak, ez kabina, beti danik ezagutu dugun horietakoa. Bai, da, betikoa, kuriosoa da, azten baztea pentsatzen, kabina horiek mantendu indira herri ertain txikietan. Adibidez, Donostin eta etorri ziren, irikiak zienak, hemen Triangulon plazan daunare irikiak, betikoa, ez da kendu herri txiki, erdi... Edo herri ertainen periferian, ez? Nik Tolosa kanpoaldean San Esteban inguruan imaginatzen dut bat, pentsatzen badute Donostian adibidez, ez dakit altze inguruan eta ez dute dituzten mantendu, horitakoren batzuk, garai batean mantendu zituzten, alegia. Beranduago eraitsi dituzte, baina gaur egun uste dut bat bera ere ez dela ia geratuko. Azpeitin lagun batek esan ziten baziela, bat baino gehiago. Mira, netzako ere bada ideia bat esportatzeko, esanet zergatikan, sortu sare bat erakusketat. Azkenen, kalen jarrita eta handikan pason, beti ikusiko zu. Bestela da taberna, bestela da leku onditan, badateoki xume bat, eta, animatzeko jendeari, hortxe, leio bat. Beraz, kanpotik bada erakusketa eta barruan ere bai, kanpotik ikusten da barrukoan, nola? Bai, kasualidadez ere, norbait ez dakiz zeinek telefonoa emantzun. Ez dakigu telefonikak beak edo desmontatu zuen, eta orduan esan gen, ostras, urrengoa kabina emango, eta, orduan, alde guztitatik irikita, alde guztitatik dauke kristala. Atekoa, pixkat igual aldere besagoa, baina beste 3 aldek garbi daude. Orduan, kanpotikan betiko kabina bat, kanpotikan ikusteko. Bale, baina, barka edu, ni hemen nabile argazkiek beraz, barruan daude kokatuta kanpotik ikusteko, barrukaldea beraz okupatuta dago nolabait. Hoi da, dokegu gaindikan montatzeko, baina pentsauta genuen, zintzilika pitakin eta hola, eta argazkia bea peatuta, bat abesten kontra, gero ere bilatu indugu formato bat umedadekin eta izorratuko ez dana, orduan argazkia mantenduko da ondo, eta hola izango montajea. Proiektuaren berri eman izan duzuenean edo, esan duzue argazkiak izan litezkela erakusketa hori jartzeko, baina beste mota bateko objektuak ere badute lekua, ez da? Azkenen, pentsatu inbarra, gure helburu azkenen eta hasieran herriko argazkikin hastea, guain adibidez intxurre elkarteko urte hurreneko argazki laburpena, txukunenak, taldek eta iazko sortu ziren argazkiekin. Gero baita ere sartuko ditugu festatako, kurrengo erakusketa, eta irikita, zenen kanpoko argazkilarik, artistak, gero pentsatu imar da, kabinan daudela, ez dakit, edozein artelan garesti, kakotxetarten ez dugu jarriko hor. Zango reprodukzio, zeo zer, hortxe hongo jenak, vandalismon aurre, ez dakit aurre hongo geha, baina, espero zer rezertatzea. Eta batzutan goratzen naiz, saiatu eta ezinaz, egiazkoa zizun guztia. Mota askotako erabilerak eman zaizkie kabinei azken urteetan, kabinak zeuden tokietan hiri handietan isiluneak ere sortu dituzte, pixkate hiriaren zaratatik ies egiteko, pentsa oso erromantikoa da, baina batzutan isilune horiek baliatu dituzte azken finean mugikorrarekin, telefonoz hitz egiteko, isiltasun pixka bat eskaintzen zizun kabina batean, baino, alegian alako zaratarik ere ez dago, eta kabinak baliatu daitezke beste, aipatu dudan ez, helburu poetikoagoetarako eta argazkiak badu bere poesia, eta orokorrean egin daiteken edo zer ere, bada ederra, beraz, erabilera
politia, eta, bueno, programa guzti honen julen dagoen ardatzetako bat izango da hori, esango dugu, gauza gehiagore badaudelako, baina kabinarenak hasieratik erakarri gintuen, ez? Bai, dudarik gabe, eta gainera, herrian bertan ere, jendea, kabina orain arte egonezten leku batean dago, orain Ibonek esan du ez, nolabait ere osasun etxearen azpiko gune hartan zegoela, nolabait ere apurrat Ibon baztertuta zegoen azken urteetan, eta orain jende asko pasatzen den leku batean jarri da. Horrek ere pentsatzen dut, jende askoren galderak erantzun beharko zenituztela, ez da? Bai, zer da, hartxe jartzeko kartela eta, izango ez, jendea galdetzen du, ez dakit, nola esan, batzu igual harrituta gehatuko ziren, beste batzu, hor da, biltzatea betikoik eta, ez dakit. Nei berdintzaitu egia esan da. Eta herrian bertan sortu duen, ez dakit, kuriosidadea edo hortik kanpo, ez dakit zuen argazkilaritzaren inguruan zabiltzaten jendearen artean edo kanpotia proposamen eskaeraren bat edo jaso duzu, ez unei gustatuko litzaidake edo horrelakorik? Bai. Pare bat ja esan ziaten da, ni nahiko, jarriko edo fetxa, jarriko nola egin, bestea, nola lagundu, gure pentsatzen genuen, aukera bat zantzak jende animatzea, reproduzio horren diru kosto txiki bat gu asumitu, geho argazkioiek saldu prezio, azkenen gastatu deun diru hortan, berriro saldu, azkenen jende, mugimendu bizirik daun proiektu bat izatea, bai. Hemendik entzule izango diegu. Hor egongo dela kabina, hemendik aurrera, beraz, alegiara norbait hurbiltzen baldin bada, hortxe, herriaren kasi erdi-erdian ikusiko du, alegia txikia da, eta berehala konturatuko dira non dagoen kabina hori. Ibon, kabia kulturkabina esan dugu, argazki jaialdiaren lehendabiziko ekitaldi izango dela, kabinaren inaugurazio hori, baina argazki jaialdi bat entolatu duzu, alegiako argazki zale elkartearen izenean, edo berak bultzatuta. Joango gara, pixkanaka egitarragoa osatzen duten ekintzak aletzen, baina konta iguzu, jaialdi hau sortzeko ideia edo nondik etorri? Bai, aipatu nahi nuen, kabinatik datorrena, hortik lotzeko irutzeko idea txukuna zala. Nundik, konfinamendu aurretik boxa elkartetik, Tolosako boxan olako hiru jaialdi, jaialdi o festa antolatu genitun, antolatu nitun, eta iaz burubelarri egon nintzen intxurre elkarteko urte hurrenan ekintzak eta antolatzen eta hola, eta pentsatu nun, zergatik ez herrin. Olako taldea sortu dugu hemen elkartean, ekintza pila bat, atxukun da oso politika eta dienak, eta zergatik ez, nire saltxak, nire argazki mundu hau, eta ez zergatik ez alegin, da hortikan. Alegin aurreneko aldia izangoa, ez da izango azkena, seguruna, eta hortikan sortutan. Konfinamendun hilda, justo konfinamendun egunen boxan ginen, tailer batean, eta esan genuen, etxea gun behar deu, eta sakabo. Jaialdiak ekintza ezberdinak izango ditu, esan dugu ekainaren Laura bitartean, hor asteburu pasabatekin borobilduko dela, baina bitartean adin guztietako herritarrentzako ekintzak, eta ez dakit, argazki jaialdiko ekitaldietan parte hartu nahi dutenek argazkilaritzaz zerbait jakinda joan behar duten, edo idea handirik ez duenak ere, kuriositate utzi ez duenak ere parte hartu dezake? Bai, noski. Zanetzako argazkilaritza da kuriosidadea eta konturatuko zineten dena dala analogikoa, ez deula mundu digitala sartu, orduan kuriosidadea, saltxeatzeko, trasteatzeko, kamarai gabere etorri daitekena ikastarok egitea, ze kamara etziko zaio, ikusi edo ukitu nahi dunantzako eta ezagutu nahi dunantzako denentzako. Bai ume, heldu, berrik eta zarrak, ez dago. Esate baterako larun batean bertan, maiatzaren 20an, koloretako errebelatua, C41 tailerra egingo duzue. Ez dakit, hor errebelatu izenak esaten duz, errebelatuaren inguruan, baina teknika zehatzen baden edo orokorrean edo nola izango da? Kasu honetan, ikasle o parte hartzaile denei oparituko zaie karrete bat, eta orduan goizen zehar ibiliko argaztikateatzen, orduan berria dela, erakutsiko jo nola erabili kamera azar bat, o nola ibili. Eta orduan, egunean zehar argazkikatea, denok bazkaldu, jendea ezagutu, konpartitu, azkenen tailerra emango duenak Madridetik dator, tipo saltxero utxe,
Madride sortu induna laborategi komunidade bat, jendea biltzeko eta ibiltzeko, eta hola. Orduan, asko dakina, eta, azkenen, karrete horri, sua eman, argazki guztik buka, atea, eta gero atxalden ikasiko dugu, nola rebelatzen den kolorea. Bitxie da, ibilitako jendea, txuribeltzekoa, bai ausartzen zen, erresagoa zalakon, edo etxean, edo lokal baten, garaje baten. Kolorekoa ematen zuen bizka errespetu gehiago, temperaturak zaindu behar dielako, bat abeste, baina ikusiko dute, etxen indaitekela, denon eskura, ondaiteken gauza dela. Sensiblegoa da, temperaturagatik, argiak ere desberdin eragiten dio, kolorearen fideltasun hori aldatzen da, Ibon, oze gerta daiteke hor? Hor, azkenen kimiko gehiago sartzen dira, prozesuan, rebelatzeko prozesuan, eta hogeita 19 gradutan inberda prozesu guztia. Bestea, zenbat gradutan? Hogeita 19, hogeita 17, eta inberda, hortxe, hogeita zaindu inberdana. Kuriosoa da, edozen, karreteak egoteie txuribeltzekok, hori daukatela prozesu bat. Kolorekok da C41 hoi, beste prozesua rebelatzeko. Gero diapositibak beste bat. Orduan, kolorekon, kuriosidade hori, daukela, bosei kimiko diela eta denak temperatura hortan. Eta berdin du, dozen karretea izan da, modu berdinean. Txuribeltzekok, bai dena desberdina dira. Bere tenborak eta gauzat aldatzen dira. Eta hontan berez, dena berdin. Eta hori, karrete bat erosten duen, argazki analogikoaren zale batek, karreteak berak esaten du, edo jakin egin behar da aratago karrete motaren arabera? Ez karreteak ja markatzen zu. Kolorekoa, diapositibakoa, formato hontan rebelatu behar da. Edo txuribeltzekoa, txuribeltzeko batzuk koloreko hortan rebelatu behar dienak. Baina, hori dia ja bitxikerik. Eta hor, bada, esan dudan bezala, azken urtetan joera gehiago argazki analogikoa egiten duen jendearekiko, guk inguruan baditugu lagunak, uste dut, naiz eta pixkat frikitzat edo jende berexitzat hartzen zaizuen, entzulen artean, arraro izango dela, inorkez izatea inguruan, gertuxiago, durrunxiago, norbait, argazki analogikoa egiten duena, ez? Hori gaur egun pixkat berreskuratzen ari joera bada. Gauza kuriosoa da, berreskuratzen ari da, garestitzen nahi da ikaragarri, hain dela 8 urte, 6 urte, karreteak erdi prezioen gozien. Asko desagertu dira, fabrika asko desagertzen nahi dira, kamarak lortzea gero eta garestigo, kamara batzuk, igotzen nahi dira prezio eta ikaragarri. Horein dela, 15 urte baino, 15 biderra akaso, edo 10 bider, balio dezakete kamera batzuk? Ez pentsa, igual dauke prezio berdina, pesetatan zeukena, ez dakit, 50.000, bagar, 300. Prezio berdinen, orduko prezio berdinen, karo, orduko kamera bat, ordutik honea erabilitakoa. Baina gehiago, jendea esaten du, jende famoso batzuk jarri dituzela kamera batzuk primera fila, eta hoiek, haidienak, prezioak igotzen, eta famatzen, modelo hoiek. Baina kamarak ez du argazkiatatzen, horiek arbi dago. Kamarak garestiago edo garestixiago, karreteak garestiago, gero eta suministro gehiago, baina errebelatuarekin ere badago koska. Gero eta zailago, gero eta urrunago, kalitatezko errebelatu nahi duenak ere gero eta zailago du akaso ez Ibon? Bai, ni bain, oen dela gutxi, konfinamendu arte, ez da nun lasarten zegoen mutil bat, beha iten zuna, prezio txukunen, beha egun bat bestea rebelatzen zuen, gizton, zen frikie, beha garajean iten zituen saltza guzti, baina nekatu zen, utzi zuen, da nibai momentun Bartzelonara bilatzen ditut. Rebelatzea eta eskanatzea. Baina zuek, etxean errebelatzeko aukerare badagoela, edo hori da planteamendua, eta akaso... nestez planteamendua izan leikena hoi, baina planteamendua izan leike komunidade hoi sortu alizatea, ez? Zanet, 10 lagun geha. Zergatikan ez kit bat errebelado, 20 karrete errebelatu daitezkenak, erosi denon arten, eta ez daki noiz gelditu, eta netzako hoxe dauk, alde politiare, bai, izan, olako gauzatzu sortu daitezkela, olako elkarteo jaialdi baten. Eta kaso, hortik ere kabinarako erakusketaren mandaterako da. Behin aldela tiro bakarrarekin bitxori botatzea baldin badaude. Hoxe egin leik, onoski. Gaina, oaingon rebelado nahi ingo deu, baina nik ez dut atea itxinai ampliazioarena.
bai karretetik argazkia bea paperekoa lortzea koloren. Oiga, zaie, baino indaitekena. Hori beraz, larun bateko tailerra izango dena, asteburuan bertan, Ibon, badira beste ekintza batzuk ere, hoietako bat, asteburuan Nomad Studio argazkilariak aleian izango dira, lehen ere izan ziren, arrakasta izan zuten, dena esaten hasita eta berriz ere bisitan. Bai, hoi da, justo, dela ordu erdi bat idatzen diate, Balentzitik atea diela, eta honea atoztela. Ostiralen ja hemen nengoie. Bai, azkenen lan oso naiten dute, argazkia erretratuak lantzen dituzte, txuri beltzekoak, eta gero 5 minutun imprimatuta ematen dizute, eta netzako rekuerdo ikarri polita da. Egoen dela, ez dakit 2 urte, egon ziren, plazan egon ziren asteburu pasa, eta jendean netzako oso guztuak gatuzten, da azkenen, bai, denok argazkia gatetzen ditugu, baina olakok ez, eta ez geha jartzen familien, eta kuadrillan, ostiralen, plaza beteta dago, eta kuadrileko argazkia, eta teako dugu. Anetzako ekintza oso politxe izan leke. Eta gero igandean bertan, zuzeuk eta Pili Aguadok eskainiko duzuen beste tailer bat edo izango da, baina horretara uste dute zeruari begira zaudetela, ez da, eguraldiaren pendiente. Bai, ipatu behar dut Pilik ezin dula, eta beste 2 ilustratzaile fitxatu ditut. Maialen da Olaia, Donostin bizile. Bai, tailer hori izango da zianotipia tailerra. Zianotipia da aspaldiko teknika bat, oso argazki teknika zar bat, oso erresa ikasteko, eta emaitzak oso ikusgarrik ematituna. Eta badala tailer bat, umekin egiteko modukoa. Umek gozatuko dute, momentun landare, kostok, eta holako gauzek edozen gauz, fina danan, negatiboa lortuko dugu. Orduan, edozein ostoa jarriz, gero oso ikusgarria. Eta gero lotuko dugu ilustrazioarekin, lamina horiek, bakoitzak lagunduko digute, era batean, o bestean, animalitxo batzuk pintatzen, o bakoitzak bere ikutua ematen. Eta esan dezuna, eguzkia behar da, bai edo bai, asmoa genuen langaurren, o asmoa dago, langaurren egiteko, baino laino gogualdi txarraldi badau, seguru nahin txurrelkartean ingo dugu, edo langaurrean bertan, hortxe, erakitzeko dago, baina aurrerateakoa seguro. Batzu sorlekutik hiltzen dira derrigo, hilkutxa batzu zehazkati, urrun dira hortziko, ni ez naiz zigorretan hilko, aretzan eroriko. Epatu ditugun jarduera edo tailerrez gain, hitzaldiak ere badira, eta niri maiatzaren 26an, ostiralean eskainiko denak atentzio ditu diz, uste dut jende askori bizitza soluzionatuko diola kaso, ze hor argazki zarrak ditugunak, ez? Askotan nola gorde, nola kudeatu ez dugu jakiten, eta izenburua behintzat dio, argazki zarren kudeak eta artxiboa. Horrek ideiak baino gehi aterako dira ziurrenik. Bai, bilera horren, hitzaldi horren asmoa hoxe da. Bai herriko eta bai inguruko jendea biltzea, eta azkenen, herrin elkartetik, argazkizaren elkartetik, aspalditik intzan lan bat, ez? Herriko argazkizarrak bildu, gorde, eskaneatu. Era ez jakinen edo algenun bezala, eta pentsatu nu, holako pertsona ekarri zekina nola inberdan lan hori, lagunduko dugu, esatea ez, ze kalidaden, ze datuak, azkenen importantena, ez ze datuak jaso argazki horrena, mendikan 20 urte, jakiteko noizko azan, zertzegoen, orduan, ze programa erabili, oidenak kudeatu edo gordeta eukitzeko, holako lagunduko diguna, eta baita ere, herrik mailan dagoen artxibo guzti hori, buelta bat eman,
eta, bueno, hobeto zaindu, hobeto kudeatu, herrikoa zein eskualdekoa, zergatik ganez, azkenen askotan argazkilari hoi berdinetik dator, ez? Herriko argazkilaria zana, intxaustitarrak, ez? Eta, bueno, horri, formal dan txukunera emateko asmoa da, itzaldio eta, bueno, afaria, gustatuko eta asmoa hoxe da. Gero horre, argazki zaren artxiboaren inguruan esan duzu, alegian bertan ateratzen da urtero egutegi bat, argazki zarrekin estimo handia duen egutegia, herritarren artean, baina noski, argazki horiek izateko lan bat egin behar da, lanketa bat egin behar da, eta beharrezkoa da zuko ipetzen duzu bezalako lan egitea. Oia, jendea animatu behar da, bere, albun zarroik irekio kaja horiek eta eskaini, eskaneatu, bueltatu, lan hori handia da, baina eskotan ez, gu argazki zar bat ikusten dugunen, baldin bada, oen dela 50 urte oso zarra da, baina oen dela 20 urteko ere, zarra izango da. Eta hoi, deno dakegu etxen, baina hoi jasotzeakon ze datua jaso, nola jaso, hoi diere importantzia eman bertzaio, eta gaur egungo, gaur bateako un argazkiari ere, bai? Ze hoi ere zarra izango da. Ez dakit, argazki zar baten, fijatzen gea, ez jendena, fijatzen gea, atzen zer dagoen. Ze kotxe zeon, ze txea zeon, nola zeon plaza, arbola zien, etziena, denda zeona, ez, hoi dena bilatzen dugu, baina gaur egon, gehiago ateatzen dugu selfia edo banakako argazki hoi, taldekoa edo herriko argazkia baino. Eta, hoik ere ondo kudeatzea, importantzia badu. Argazki gintza egozentrikoa bihurtu da? Bai. Egia da, orain txeia, osnarketa hori egin duzunean. Bai, nik ume dauzket eta eskolako festa, partidua, eta nik juten naiz, nire umei, eta denei atatzeiet. Olentzero atatzela, saiatzen naiz taldeko argazkiak atatzea, nire umena, gelako, edo kuadriako, hoi dienetzako aberatxagoak zurea, baina zuk, akizu nolako zean, baina ze lagunek zenitun, mendikan 10 urte, 20 urte, oiku galez daude herrin, ozuk ez daude herrin, netzako esan nahi gehiago dute. Sorpresa handiak ematen dituzu horrelako argazkiek, kontatuko dute anekdota txiki bat, nik Gasteizen ikasinen urte bete, 4 urterekin, aitakan egiten zuen lan, ara joan, Olabide ikastolara, eta handik urte betera, buelta egin genuen, da Tolosan jarraitu nuen da. Eta nik hangoekin harreman gutxi, gogoan nuen lagun bat, eta duela 3 urte, 34 urterekin, Gasteizko 2 lagunekin afaltzen etxean, eta hortxe agertu zan gaia ez, guk unibertsitatean elkar ezagutu genuen, baina ezkinen inoiz ontaz jabetu. Eta banik, zean ikasi nuen urte bete ez da. Gehate zaitola behi da, laguna, ui la letxe, zuzea. Zeron, urteetan ikusi zuten, parbulitotako argazki hortan, mutil bat faltazala, antxe zegoen, nire izena bizena guzti, bere beak etxean zeukan kuaderno, urtekaria, eta zenbat urte, hemen argazki honetan norbe falta zala, baginan, 18 urteatik ezagun, alegia 16 urte lagun izaten, eta orduan konturatu ginen bere urtekariko lagunura, ni nintzela. Begira. Eskerrak orain norbaitek taldeko argazkiak egiten ditu Ibon. Baina egun hortan irakaslea, denei atazien argazkia. Bai. Ezkenen, bai. Ze hona. Bueno, Ibon, eta gitarra letzen amaitzen joateko pixkanaka, ekaineko lehendabiziko egunetan, emango diozue errematea argazki jaialdiari, eta hor alde batetik, ekainaren batean, Juanan Rekenak la respiración kreatiba izeneko hitzaldi eskainiko du, eta gero asteburu pasarako plan ere antolatu duzue. Oida, dela urte batzu, Juanan ezagutu nun, artista hutsa, fenomeno bat, eta artista bada, baina pertsona hobea da. Orduan, ni botatzizkiot olako gauza egiteko, eta animatu zen, justo konfinamendun suspenditu izan olako asteburu pasa, behakin. Eta, hoi berreskuratu, behakin asteburu pasa eta hierra antolatu, argazki liburuk artelan bezala nola sortu eta nola, horreneko liburuska horiek nola egin. Eta esan nion, baina juna horretekan herrin eskaini barko dugu, itzaldia, ozozte, eta venga, ba. Eta orduan, itzaldia baino izango bat, behakin elkartzea, topaketa bat, behakin, eta kontatuko digu behar nola iten duen lanan. Benetan merezidu ikustea eta ezagutzea. Lan oso politiak ititu, eta esan dut bezala, pertsona hobea da, l'artista baino. Baina, hemen ez da ezaguna, baina Espanimaien argazki mundu honetan fotolibro edo mundun oso ezaguna da.
ateratzen dituen liburuk saltze ditu denak, Pariseko zean galeri baten saltze ditu bere lanak, mundu hortan gogoran da ona, baina gero oso gertuko pertsona da eta aukera izango dugu. Baita ere elkarten ingo dugu, intxurren ingo dugu, jende asko ez da etorriko, baina leku goxo baten elkartu eta behakin atxalde pasa gotea. Hortxe, geratzen dira K-argazki jaialdiaren ingurukoak. Ibon, uste dut kultur kabinari egin diozuela Instagrameko perfil bat, bertan, bai kultur kabinan izango diren kintzen berri eta ingurukoak jartzen fago zareten, bere norbaitek bera ez jarraitu nahi badu, hortxe, Instagramen badu. Hoi da, aukera hortxe, erabiltzeten errexena da, web horri bat sortzea baino, eta orduan, hortikan mugitzen hasiko. Web horria 80 marka da hiltzen. Oin zer dago modan. Instagram, ondo izate. Ez da, iban ja TikTok uste dut dagoela modan, Gero eta gehiago. Ibon Azpiliko eta Aleigako argazki zale elkarteko kidea, Kabia kultur kabinaren sustatzailea eta K-argazki jaialdiko antolatzailea, mila esker, bigarren kafera hurbiltzeagatik eta egitasmoen nondin orakoak azaltzeagatik. Mila esker zuei, obiatzatik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Betidanik entzun izan dugu, itsasoari begira bizi den herri bat garela. Ehunka kantu, hitz eta malko eskaini dizkiogu olatu, apar eta kresalari. Baina bada, itsasoa bera baino, inspirazio iturri handiago bat euskal sortzaileentzat. Argia. Ez dakit egongo ote den, argia bera baino gauza poetikoagorik. Izenik gabeko norbaitek, 18. edo 19. mendeetan, euskal abesti herrikoi ezagunetariko bat idatzi zuen, eta hauek dira lehen hitzak. Jeikia di, argia den midadi, baina usia argia da, guroilarra kanpoan da. Aika mutil jeikia di, argia den miradi. Aika mutil jeikia di, zurik baden miradi. Mikel Laboaren bertsioa da ezagunena, zalantzarik gabe. Baina asko izan dira, ea egunak argitu duen ikustera atera direnak. Lain taldea, Sutagar, Oskorri, Demo de Quartet, edo Kepa Junkera, Luis Eduardo Aute eta Carlos Txauenekin batera. Jeikia di, kanpoan zer den miradi, baina usia elurra da, lurra txuriz estali da. Aika mutil jeikia di, kanpoan zer den miradi. 18. mendeko hitzak abesten jarraitzen dugu, mundu asko aldatu den arren, argiaren kontzeptuak bere horretan dirauelako. Baina mende hartatik mugitu gabe, izenik gabeko beste norbaitek, beste abesti herrikoi bat idatzi zuen, argia aipatuz. Letrarik gabe ere, ezaguna egingo zitzaizuen, ezta? Hoi peio euskal abesti herrikoia da. Resurrekzion Maria de Azko ikertzaileak azkainen jaso zuena 19. mendeko bukaeran. Interpretazio asko egin dira kantaren benetako esanahiaz. Baina guk abestia borobiltzen duen esaldiarengatik ekarri dugu gurera. Argia dun eta bihar
bihar, argiadun eta jineniz bihar. Lehen hitz horietatik mendeak pasa dira, eta bidetik milaka abesti eskaini dizkiogu argiari. Benito Lertxundik, 1977an, eguzkien argia leihopetik sartzian poz eta alaitasunez esnatuko gera esan zuen. Eta abesti horren 40. urteurrenean, Kenzazpi taldeak argiak diskoa kaleratu zuen. Argiak piztuta topatzen ditut, kalera irteten aizen orduan, iluntzean norpisten ote ditu, argi horiek eskutuan. Disko oso bat argiari eskainia. Entzuten ari garen gaurko argiak abestiaren aipamen bereziarekin. Joseba Sarrionandia idazleak idatzi zituen kantu honen hitzak. Argia olerki askotan errepikatu den kontzeptua baita. Goizegi otenabil, beranduago jeikiko dan eguzkiaren bila. Edota gauaren bihotzetik, ilunaren amari, argiaren umea eskeari ote, neronek bilatu beharko erantzunaren argi izpiari bidea egingo dion zirrizkoa. Nola jakin nahi nuke, nork zerk pizten dituen. Martin Iturbek 1974an idatzitako hitzak dira horiek. Denok izan gara noizbait argiaren ume. Urte batzuk beranduago, Mikel Ibarguren argizpiaren zirrikitua topatzen saiatu zen Frantziako Fresnes eta Espainiako Soto del Real espetxeetan. Espainik gabeko muxuen antzera, postalik gabe dator gaurko gaua, helbiderik gabeko kartazal hutsa dirudi, eta argia itzaltzen dudanean, ene ziega gau bilakatzen da. Eta bizitza isiltzera doala dirudienean, nire gorputzak ez du zurean gordelekurik bilatzen, eta zure gorputzaren ausentzia besarkatzen dut. Esperantzak ilunaldietarako argiak batak bestearen begietan ere desioak ikusteko Beste milaka eta milaka adibide ditugu, baina ezin ekarri denak gurera. Izan ere, musika eta literaturaz gain, beste sormen arloetan ere argia izpide izan dute. Gaur da argiaren mundu eguna eta gaur hasi gara hau kontatzen, baino hain adibide ederrak ditugu gurean, bihar jarraituko dugula, argiak dituen beste adierazpideak aztertzen. Esan bezala hementxe izango gaituzue bihar, arratsaldeko 4:05 naiz irratian egunero bezala, musikaz blai egongo den saio batean. Bitartean, bihar arte eta gozatu gaueko argiak abestiarekin. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta, naiz irratian, igandero 3:00. Literaturaz bai, baina ez da inbeste. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostialdea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.8.
Goierri 102.2. Legazpi 84.6. Naiz irratia. Keep calm and bigarren kafea.